Kaixo guztioi, Miren Larrion naiz, eta orain arte unibertsitatean lanean egon naiz, baina hurrengo lau urtetarako erronka berri honetan ere nire izena dago eta aurkeztu egiten naiz zerrendaburu izateko EH Bilduren izenean, Gasteizko alkatetza lortzeko. Lehenengo aukera da Gasteizen izateko, gobernu aurrerakoi eta soberanista, baina hori lortzeko guztio beharrezkoa gara. Ni egongo naiz lanean orain arte lan handia egin duten guztiekin, baina beharrezkoa dugu zuk ere gurekin lanean egotea. Ireki behar dugu esparru berri bat eta Gasteiz gorria, berdea eta morea egitea.